Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan den zuekin. Matia, ez dakit non esan aiozuri, gehiena maititu duten persona zata. Zuk erakutsi dizkiguzu biziko gauza importantenak, ilusia ukitzen, gure burua maitetzen, eta zoriona bilatzen, kosta ala kosta. Nire biziko momentu zoriontsunetan zu zaude aie, beti niri behide, ilusio bidetu horrekin. Inork ez nau sekula bidetu, eskerrik asko gure aite izateatik. Munduko aite guzien artean zu aukeratu izan zintugun, beti. Nire biziko suertea za, eta beti zarentzat. Gugan beti bizirik honentza aie. Zurekin balantza orekatzen da, 3 zerun, 3 lurren. Elkar maietu eta babestuz. Maite zatu aitez, eskerrik asko. Volver con la frente marchita, las nieves derritiendo platear en mi sien. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que febril la mirada, errante la sombra te busca y te nombra. Vivir con el alma aferrada a un triste recuerdo que lloro otra vez. Eta has gaitezen jaunari gure pekatuen markazioa eskatu. Egin dezagun otoitu. Hoi jaiko, bekatarientzat errukia zera, eta zure santuentzat zoriona. Gregorio zure santutzariak gorpuari izan idez, lur ematera doazenetan, egizuarren partetu zure aukeratuekin zeruko zorionean, eta bizitza horretako heriotza lokarrietatik eskatuta, emaiozu zure aurpekiaren aurrera agertzea biztuera eginean. Zure seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Makabearren liburutik. Egun haietan, Judas, Israelgo buruzagiak, dirubiltze bat egin eta 2000 drakma zila bidali zituen Jerusalena, eroritakoen pekatu ordain oparia eskain zezaten, piztueraren itxaropenean zuzen eta leialki jokatuz. Eroritakoen piztuera itxaron izan ez balu, alperrik eta burugabe izango behitzen hilakoentzat otoiz egitea. Bazekien izan ere ongi hil zirenek sari ederra izango zutela. Asmo salbagarri eta santua da hilakoentzat otoitz egitea pekatuetatik atera daitezen. Jauna esan.
Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zion jendetaldeari, aitak ematen didan guztia nigana etorriko da, eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik ez baina ezkaitzi nire nahia egiteko, bidali nagoenaren nahia baizik. Eta hau da, ni bidali nagoenaren nahia. Eman didanetik ez dezadala ezer galdu, baizik eta piztu dezadala azken egunean. Hau da, nire aitaren nahia, semea ikusten duenak eta harengan sinisten izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Zortzi egun falta ditugu eguberrio eguna ospatzeko. Jesusen jaiotza gogoan izateko. Eta Eliza gaurkoan esperantzaren itxaropenaren Ama Birjinaren eguna ospatzen du mundu berezian. Ama Birjinak zuen itxaropenura esperantza hura guretzako ere, denontzako ere eskatuz. Gure itxaropenaren oinarria jangoikoarengan dugu konfiantza izan behar da. Eta gure itxaropenak bi gauz jartzen dizkigu begi bistan. Lehenengoa betiereko bizia. Hau da, ez dela dena heriotzarekin bukatzen. Heriotza aldaketa latza da, separazioa. Tristura sortzen duena gugan, gogorra egiten zaiguna gainditzea. Baina ez du behar, heriotzak ez duela azkeneko izan. Ez dela dela bukatzen heriotzarekin. Pertsona ez dela erabat desagertzen edo suntsitzen. Badaukelako parte espiritual bat ikezkorra dena. Eta heriotzeko momentuan da errealitate bat guk sekulan azti behar ez duguna. Eta konsiderazio horrek, errealitate horrek, itxaropena, esperantza sortu behar guregan. Hori da Jesusek nahi duena. Eta gure itxaropenaren bigarren arrazoia da Jesusek erakutsi digun bezala, jangoikoak maite gaituela eta jangoikoa errotxua dela. Hau da, betiko bizitza kontutan hartzen dugunean, ez degula pentsatzen jangoiko gogor, zorrotz, zigortzaile batean, baizik eta aita on eta errotxu batean baizik. Hori da, Jesusek evangelioan erakutsi nahi izan duguna, eta nahi du konsiderazio horrek ere gugan itxaropena indartu bezala. Horregatik, gaurko honetan, esperantzaren itxaropenaren Ama Birjina ospatzen ari geran honetan, tokatu zaigu Gregorio gure segidea despeditzea eta eskatzen diogu jangoikoari Ama Birjinaren bitartez, eta badakigu bitartekari guztietan ikaiena, oberena Ama Birjina deguran. Eta bere bitartez eskatzen diogu jangoikoari eman dezakegula itxaropena, esperantza hori. Gure bihotzetan sekulan ez da dira faltatu. Gaurkoan, Gregorio despeditzea tokatu zaigu. Eta lehen aipatu den itxaropen horrekin eskatzen diogu jangoiko onari, jangoiko errukitsuari, bere seme hau goiko zeruan har dezala. Hemen hitz ederrak esan ditu, bere alabak hasieran maitasunezkoan, gertutasunezkoan, eta horrek izugarri eman diogu. Gregoriok familia maitatu zuen, herria maitatu zuen, kultura bere gauzak maitatu zituen, jangoiko ere ezagutu zuen, eta gaur eskatzen diogu jangoiko onori hartu dezala goiko zeru hartan.
gure alde egin dezagun. Egin dezagun odol guztiok batean egizta osoaren oparia jarrikoari eskaintzerakoan. Ager zaitez jauna, Gregorio zure sarritzariaren alde, eta egizu berokintzat eskaintzen dizugun bake opari bidez, pekatu gutxunik edo arratu egitea zerritako gutxi gelditu bazaio, garbi eta baka batioa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Amen.
bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi zen. Horregatik, Aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu, oso zuzetik kantatzen. Afalondoan berdin kalizatunik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzen zuen eta eran guztio guztatik. Hau ere odolaren kalizatza da, tun berri eta bekikoaren odola. Zuentzat eta guztientzat, negatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere hori garri. Gogoan izan zuen mundu guztian zabaldu dagoen zure izan. Eraman zuen baitasun osora, Frantzisko gure ikasatuarekin, Frantzisko gure arteekin, eta bizizon guztiekin baina. Gogoan izan zuen mundu horretatik, zure gara eraman duzun Gregorio, zure zerbitzaile. Beriotzean zure zerearekin bat egin dena, iztu edan bere berarekin bat izan da dira. Gogoan izan dauna, biztiko itxarokenean, doan diren gure zebideak, eta hildako guztiak ere. Han izan zeure fei ere ditak. Erruk izakizitu arren gu guztio betiko bizitzea iritsi dezagun. Agoikoaren ama Maria Zuatxoarekin, bere senar Jose Santuarekin, apostol Santuarekin eta izan guztienak, zure abizkide izan diren Santuarekin. Haiekin batean gorez dezagun. Jesu Kristo, zure zenearen bitartez. Thank you.
duzu bakea gure duotan. Zure errukiari eskarterak garri bizi gaitezen eta eskualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaiko dela. Jesu Kristo gure jauna esmada apostoluei bakea uste dizuez bere bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoak bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizena, izan di eta izan dietan. Jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea ekarri. Jango ikuaren dutxat, Zorion suak jaunaren dituak.
bihar tiro izango da baita ere. Gurina, atxaldeko bostetan. Bihar ere, hemen izango dugu beste hietan izan atxaldeko. sakrifizioen bidez garbiturik eta pekaturik askaturik, irits dezala piztueraren beteko zoriona Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bere ikaz